Gautegi Sarteagak energia komunitateak sortzeari buruzko hitzaldi informatibo antolatu du. Datorren barikuan, irailaren 29an, Gautegi Sarteagako kulturretxean energia komunitateen sorkuntzari buruzko hitzaldia izango da. Jarduera hau, aste klimaren barruan kokatzen dela jakinarazi dute Gautegi Sarteagako udaletik, klima eta energiaren astea da, eta irailaren 22 urriaren batera bitartean ospatzen da. Patrick Zaitua, Gautegi Sarteagako alkateak esan du klima aldaketari aurre egin behar zaiola, bai administraziotik eta baita etxeetatik ere. Gautegi Sarteagan gai horren inguruan kontzientziatuta daudela jakinarazi du. Horregatik, urte hasieran energia kontsumoa murriztearen eta alternatiba eraginkorragoak eta berriztagarriagoak bilatzearen garrantziari buruzko hitzaldia egin zutela, esan du. Jendeak energia komunitatearen interesa izan zutela azaldu du eta udalerrian komunitate bat sortzeko aukera ikusi zuela. Interes honen aurrean energia komunitateetan oinarrituko den hitzaldia antolatu dute beraz Gautegi Sarteagako udaletik. Irailaren 29an barikuan, arratsaldeko 7etan izango da kulturretxean hitzaldi hau. Komunitate energetikoak izenburuarekin.